Durangon oso aktivista izan zinen jaietan, euskal jaietan eta holakoetan, ezta? Bueno, hor... Nola eman zenun pauso hori? Nola? Ez dakit, Ume izatetik? Ez dakit, igual... San Fauston hasi ziren euskal jaiak egiten eta kuadrillak baserritar trajearekin jazten eta hola. Eta gu, kuadrilla handi bat izan ginen, mendiko kuadrilla eta mendiko kuadrillatik aparte gurasoak bezagutzen ziren, ezta? Entonces hor, gure kuadrilla horraz izan, eta ni kuadrillatik gazteena izango nintzen ziurrazkoen, Neba eta ni gazteenak izango ginen kuadrilla hortatik. Entonces hor, hasiko zan, San Francisco, hasi ziren San Francisco eskolegioan bezik, nola zan, apaiz bat egon zan, eta triskitin deitzen dana orain, taldea, Tromperri hasi zan, San Francisco, eta joan ginen, ni adibidez hor eskasi nuen dantzan. Eta horren kereizpean edo, hasi ginen, porque euskal abestiak ere... Nola zen abadea, ez? Bueno, hasi zinetena abestiak eta dantzan. Eta dantzan, eta gero kuadrillan hasten ginen, eta hor herriko jaixetan parte hartzen.